Kideak, arazo txiki bat dugu. Gure tresnek ez dute soilik ateratzen, eta guk ezin dugu kantatu. Norbait gure laguntzeko gai bada? Ez, gora dira. Ea, utzi dazue. Aizu! Ea, zaude xilik eta ez hitzik egin mesedez. Zaude xilik eta ez hitzik. Zaude xilik bazte. Moztu egiten didazu eta ez dut nire bezala entzuten. Ez, hemen ez da, ikus dezan. Barkatu baina, zuna zara. Ixo, hitz egiten baduzu, oihartzuna galduko du. Zer galdu? Ixilik egon galtzara. Ez, hemen ez da, hemen ere ez dut ikusten. Ni, Aizu, zerren bilatzen nintzen? ixilik! Hau, jende berritxo. Ez din ixilik egon eta beste lana errespetatu. Bai, hemendik da. Oihartzunan handitzen ari. Zer? Aurkitu alduzu bilatzen ari zarena? Zaude ixilik? Bai, hemendik da. Zer da ba? Ixilik egon galtzara. Bai, isiluko nahi, baina ez galdatu zer, ez badizut erantzeko. Ditu? Bai, hemen txerra. Ez duzen, zer txera aurkit? Hau, musika grabatua duen, ordenagailuaren musika duen. Beste, ez du txera geratzen. Aizu mese, tontak ere gutxiago. Ila eta dila beretak ez ikuditu. Zer nahiko tegu, isilik gazte, zer gertatu da? Musika desagertu dela diruti baina, zuna zara. Bilategi komisaria naiz, eta hau, Uribe nire laguntzailea. Lertu duzue? Tira ba, zerbait desagertu baldin bada, galdu edo bestela lapurtu egingo zuten. Eta gu ez gaude hemen galdutako gauza bilatzeko beraz. Zerbait desagertu baldin bada, argi dago lapurtu egin dutela. Bestela, ez ginen etorriko. Ondo esan nagusi! Aizue, utziko dio zuen tuntunaren egiteari?
dezakegu? Nik berairekin harreman elkartekoak izan izate. Interesgarria, oso interesgarria. Isiltzen dituzten, isiltzen nahian. Nagusi! Zaude isilik! Iso! Handik hona etorriko dela esaten dira. Nindutela, zergatik egin dute azitzera. Ez zalutarako na? Nik ospaguna. Aurrera zutik! Begira, begira! Nagusi, begira ekatu! Argigarria da. Isilik, zama ditu, ez ditu izan duera. Telepatearen bidez egin dutien. Ez da beharrezkoa. Zuen hizkuntzan hitz egin dezakegu. Hau marka! Honen ondoren oso espesoak egingo gara. Argigarria, adi egonez. Nagusi! Isilik txotxola gaioa. Isiltasun da, mesedez. Horretuko da musikarekin. Gure esku dago. Zergatik? Gure munduan existitzen ez delako. Lurrean bidaiatzen ari ginela entzun dugu. Eta asko gustatu zaigu. Eta gure planetara eraman nahi dugu. Handeren ezagutu dezaten. Baina, zergatik ez duten diguten guri? Lapura gaioa. Eta gu zer egingo dugu musikari gabe? Interesgarria, baina nola lortuko dezuten? Orain zer egingo dugu, nagusi? Ez dakit ba, lapurrak behai egira baina, zer katxilotzen zazu? Ez da guntzen gore, nikatu horrekin ezen nahi. Mesedez, lasek egon. Ezaitute bukaltetu nahi, baina musika gurekin nahi dugu. Gure planetan ere ezagutu dezaten. Hori besterik ez duzuen nahi, hortaz, dena konpontuta dago. Guri musika entzunrik eta gu, jotzen batzaten irakatsiko dizuegu. Iso, horrela, zuek ikasiko dezakeguen, eta gero, zuen planetan irakatsi eta gu, musikarekin jarretuko dugu. Horrela bada prestatuta, oraintxe hasiko gara. Orain dietan, etorri dantzaria! Thank you.